Kaixo, gu bosgarren mailako neska mutila gara, eta lurra eta unibertsoaren PowerPoint bat egin dugu. Nik neuk Laura, nik neuk Arkaitz naiz. Eta nik neuk Irentzun naiz. Lurraren geruzak, hau geosfera da, hau hidrosfera eta hau atmosfera. Hau lurrazala da eta... Baina zer da hori? Geosfera. Vale. Hau geosfera da. Hau lurrazala da eta 50 kilometro dauka. Hau mantua da eta 3000 kilometro dauka. Sakonerantz, ezta? Bai. Eta hau azkenik nukleoa da eta 3000 kilometro dauka. Hau atmosfera da, eta troposfera 12 kilometro lurretik dago. Hau estratosfera da, eta 50 kilometro dago lurretik. Hau kanpoko geruza da, 90 kilometro dago lurretik. Hau espazioa da, 500 kilometro dago lurretik, eta 500 kilometrotik gora espazioa da. Hau iztu ultramoreak dira, eta hau ozono geruza. Lurrazala. Harriak higatu egiten dira, lurzorua eta higadura. Lurrazala. Prozesu horien eta beste batzuen eraginez harriak oso posta zatitzen dira. Hau lurzorua da. Harrietatik sortutako zatiak izaki bizidunen hondarrekin nahasten direnean lurzorua osatzen da. Hiru motak ditu, osagai solidoa, osagai likitoa, gas osagaia. Higadura. Harrien naiz lurzoruaren materialak erreztatzen diren gertatzen da higadura. Ibaiek eta horrek, haizeak eta itsasoak. Sumendia. Hau magma da eta tximeniatik eta krateratik kanporatzen da. Hau sumendiko da eta hau lava. Lurraren barne energia sumendiak eta lurrikarak. Lurraren barne energiak lurrikarak eta sumendiak sortzen ditu. Bi fenomenoen eraginez hondamendia handiak gerta daitezke. Sumendiak erupzio arriskutsuak izan daitezke. Lurrazaleko harriak. Lurrazaleko harriak hauek dira. Harri magmatikoa, harri sedimentarioa, harri metamorfikoa eta azkenik garrantzitsuena harrien zikloa. Harri magmatikoa. Magma hozten denean solidotu egiten da. Horregatik sortzen dira harri magmatikoak. Harri sedimentarioa. Harri sedimentarioa beste harriz batzuez naiz izaki bizidun bat hondakinetatik eraitzen dira. Harri metamorfikoa. Harri metamorfikoa beste harri batzuetatik sortu dira. Presio de temperatura igotzearen eraginez, baina harriak ultzera iritsi gabe. Harri zikloa. Harrietatik hainbat eraldaketa izaten dituzte, eta harri mota batzuk beste era batekoak bihur daitezke. Transformazio horietatik sortzen da harrien zikloa. Eta